La Diputación Foral de Vizcaya ha vuelto a unir fuerzas con Señeak Elkartea y Lauaxeta Ikastola para repetir una nueva edición de Señeak Bizkaia Rock Campusa. Un mismo grupo motor y un mismo objetivo, fomentar el desarrollo integral de los y las adolescentes gracias a través de la música. Pero en esta ocasión lo hacemos, decía en euskera, con una ilusión mayor si cabe, gracias a todo lo vivido durante la primera edición el año pasado, ¿no?, con nuestro primer grupo del que hoy contamos con representantes aquí y que nos recuerdan además que mereció la pena apostar por esta propuesta que en un principio pudiera parecer un poco loca, pero que verdaderamente fue todo un éxito y en el que creemos firmemente. Recordamos que este campus de 6 días y 5 noches es totalmente gratuito y está dirigido a jóvenes bizkaitarras de entre 14 y 17 años que sientan pasión por la música. Las inscripciones deberán hacerse, como en la ocasión anterior, desde la página web www.seneak.eus, donde además de los datos personales tendrán que adjuntar 2 vídeos, uno como presentación y otro demostrando sus habilidades musicales. Esango nuke apurtxo bat, berrikuntza guretzako handiena da, pasadan urteko esperientzia eukin ostean eta idea sobre euki ostean, reafirmazio hori eukitxie, uste genuela merezi zuen zeu zer egiten gabizelako, eta hori alde batetik, eta beste alde batetik ikusi dugu norarte heldu geinken, zenbat teko abesgarri izan leiken parte hartzaileentzat, eta zer itxi dugun eiteko, eta besteak beste gureko geinke, parte hartu duzuen hori, kontaktuen sobrean gauz, baina eduki duzu zen zalantzak edo inquietudiek ikusi dugu norarte heldu leikezen, adibidez, ibilbide profesionala edo ez, edo zalantza vitalak musikan bueltan, zure pasioa dan hori edo hori nora eroan, zer zorratzen zaitun, norra dekozen, gatazkak edo dalakoak, eta hori bai pentsa genuen importante zela integreti. Orduan, alde horretatik, Seneakek izen gure leuke be bai, urte osoan egiten dan bierraz aparte jentiek hauren eskolatan, gehigarri politx bet eta, non ora, helduteko leku bet, et beste bat gehiago, egon leike, osea, eta beste bost badauz, hobeto, baina, bueno, hau bat. Esango nuke, bai. Zer dekozu zuk ekarteko? Bueno, Ekainek ondo esan daben moduen, esperientzia ze aurrera egiten gulez, bai, zuen inquietudiek eta pasan urtean, ze falta izen jakun edo zetan informeu genken edo lagundu genken gehiago ikusite, bai, sortuko dire, beste esparru batzuk, nun, berba egingo dugun, etorkizunez, zuen derechoak, por ejemplo, autorien derechoak, eta, ez dakit, zelan, sormena, zelan, taldiek, eikie, zelan, proposamenak egin zeuen artien, abestizenak, lan talde bat sortu, edo lan talde sortu danak, opinioekin leku, eta espazio demokratiko bat izango geneke, musikaren barruen, eta gero, espazio bat emon hortik, jakin eta bakotxak bere bizitza, norantza edan gure daben, jakiteko, ezta? Este grupo de jóvenes, además de aprender y disfrutar de la música, también tuvieron tiempo libre a diario para realizar actividades de ocio. Contar para ello con instalaciones como la Ikastola Lauaxeta y contar con un equipo de monitores con experiencia como responsables fue una gran ayuda y un gran lujo, de verdad. Egia esan, Aitor, gauzak, errez izan dozuez, ez? Bai, azkenean, Señeak, Bizkaia Rock Campusa hartzea ikastolarentzat ohore bat da. Ohore bat eta gainera guztiz bat datorrena ikastolaren, leloarekin, dala pertsona garatuz gizartea eraikitzen eta zer baino hobeto pertsona gaztea garatzea, kulturaren bidez, musikaren bidez, gizarte berri eta gizarte on bat eraikitzeko, ezta? Orduan, azken finean, guztiz lerrokatuta dagoen, proiektu bat da, Señeakena, gainera atzetik dagoen taldea Bizkaiko Foru Aldundia aukitzea eta talde profesionala daukaguna aukitzea, hori da, garantia bat. Izan zan pasada bat, zen, literalmente izartu, jo, jan, jo eta lotara. Hombre, aktibidadeak egin eta holan, baina, ezin zan izan, guztia jo eta ya está, nigatik bai, baina bai, izan zan, espektakularra, eta gero aste baten egin genuen guztia, egun baten kontzertuan, erakustea bai izan zan, oso polita. Bai, total, ados nago zugaz, da gero be bai esatie lehenengo egunetik danok super ondo egon ginela, azkenien musikie jentie batu itzen dagoelako, nahiz eta, gustus berdinek auki, azkenien danok, moldatu ginen danokaz, da danok super ondo eruten gara ontxe be bai, da hori, esatie, ekainek ondo esan dugu. Algunos ya tenemos grupos y así, pero sí, después del campus se han creado grupitos y la gente ensaya con este y así. Y sí, esa es la cosa, de conocer a gente que también le gusta la música como a ti y pues lo de convencer a gente para que venga, pues si te gusta la música y tienes ganas, es que no hay nada más pa decirte. O sea, ven, y si tienes algún miedo o lo que sea, pues tienes algo en común con todos, que es que te gusta la música y es tu pasión. Al final en el campus yo por lo menos he empezado a soltarme más, a disfrutar un poco más de lo que me gusta y al final yo creo que mirando hacia el futuro, o sea, mogollón de chavales que hemos ido, pues ahora solemos quedar y, pues, por ejemplo, quedar para tocar, solo para tocar, no para montar nada, sino para pasárnoslo bien, pues con lo que nos gusta, con lo que nos gusta hacer. Se puede agregar, el primer día entendieron claramente que esto no era un concurso, ¿os acordáis? Entonces se abrieron tanto, se ayudaron tanto uno a otro, que fueron creando unos vínculos que normalmente no se crean. Y siguen manteniendo, porque siguen quedando de comida, tienen grupo para ir a los conciertos, se han formado grupos, ¿no? Y creo que aprendieron un poco a compartir su pasión, ¿no? Y siguiendo por esa rama, tenemos una playlist compartida donde puedes meter todo lo que te dé la gana. Hay de todo, desde metal, rock, pop, de todo, reggae, de todo, de todo, de todo. Yo creo que, aparte de eso, el enfoque también es lo que has dicho tú, no solo tiene que ver con luego si te quieres dedicar a ello, ¿no? Sino, o sea, ojalá todos podamos disfrutar de la música de esta manera, que me gustaría repetir que luego el trabajo de todo el año es lo más importante, diría, y esto es un momento donde un aliciente más que para conocer gente y para ver eso, lo que tú has dicho, compartir con la gente lo que te gusta y de ahí para adelante, pues oye, si te gusta, pues sigues, y si no, que la música sea para echar un buen rato que nos hace falta.